Gaur, lehenengo eta behin ikastetxean izan dugu ekitaldi akademikoa, eta ekitaldi akademiko horretan egonda Jokin Bildarratz, hezkuntza sailburua, ikuskaria, pertsona desberdinak, kaltea, zinegotziak eta abar, eta gero ja jaitsi egin gara ona, argazki erakusketari hasiera emateko. Hori da. Bildu da 100 urte hauetan izandako argazkiak. Orduan, argazkien bitartez gogoratzen dira une eta ekintza desberdinak. Orduan, gu ikastetxenetan aspaldidanik gaudenok gustora eta pozik gaude eta unkituta gaude argazkiak ikusten, jendea ezagutzen, burura etortzen zaizkizu zera aspaldian bizi izandako gauzak, orduan niretzat unkigarria da. Lehenengo, hasi ginen pasaden larun batean, egin genuela ekitaldia Elizan, izan zen mesa, izan zen eta baita ere omenaldia. Omenaldia, ikastetxean egondako karitateko alaba desberdinei, ikasle hoiei, guraso elkarteko kideei, orduan izan zen ere omenaldia eta Monsek lehen esan duen moduan ere oso unkigarria izan zen. Eta gero, beste ekitaldi batzuk egongo dira, hitzaldiak, Silvia Gironesen hitzaldi bat egongo da, hilabete honetan, 22an. Gero aukera izango dugu ikusteko Red de Libertad filma, horren protagonista izan zen, oso zaharra ez da filma, izan da Asunta Serna, eta aukera izango dugu berarekin hitz egiteko, etorriko da ona. Gero, arte eguna, ospatuko dugu ere plazan maiatzean, eta hor, izango da batez ere jaia, egingo dugu jaia, kirola, ekintza desberdinak egun osoan zehar. Eta gero amaitzeko ekitaldia ere izango da Santa Luzian. Lehen ospatzen zen bezala, ikasturte amaierako jaia beti ospatzen zen Santa Luzian, eta horten hori egiteko asmoa daukagu.